hor zabiltza etengabe, egizu hauta bestea, zure ustez on beharrez eta beti horrela. Nik badakit aspalditik neure kasa antolatzen, dagozkidan kontuetan nik neu erabakitzen. Gogoan hartu behar duzu, nire gauzak nire kontu, porrotekin asmatu, nire gauzak nire esku. Deseroso sentitzen naiz, zaila gertatzen ari zait, hainbeste aholku entzutea eta horrela ez dut nahi. Gogoan hartu behar duzu,